Bai, kaixo, egun on. Bai, <clears throat> gaurko honetan entzuten da? Bai. Zuek esan noiz nahi zuten, hastea. Bai, kaixo, egun on. Bai, <clears throat> gaurko honetan entzuten da? Bai, listo, bale. Egun on guztioi eta lehenik eta behin, eskerrik asko gure prentsa agerraldi honetara etortzeagatik. Gaurko honetan nirekin Ander Aizpuru, Kutxa Fundazioko zuzendari orokorra, bion artean, Biozentziak Gipuzkoa Fundaziotik aurrera eramaten ari garen ekimen baten berri eman nahi dizuegu. Momentu latzak ari gara bizitzen, danok dakigu eta uste dut, bai administrazioak, bai, hainbat eragile, fundazio, ari garela, erronka honen inguruan ekimenak eta ekintzak aurkezten, aurrera eramaten, neurri eraginkorrak hartzen, daukagun honi aurre egiteko. Eta krisiaren hasieratik elkarlan estuan gabiltz, aritzen ari gara, lurraldeko eragile ekonomiko eta sozialarekin batera, eta neurriak, erabakiak eta proiektuak esan bezala, modu koordinatuan eta partekatuan, hartzeko. Urteetan zehar mantendu dugu apostu berezi bat, kasu honetan Kutxa Fundazioa eta Gipuzkoako Foru Aldundia, Biozientzia Fundazioan, eta gaurkoan, ekimen baten berri, horren berri, ekimen berri horren inguruan, nahiko genizueke aurkeztu, berri batzuk. Biozientziaren Fundazioaren bitartez, esan bezala, ezohiko deialdi bat jarri dugu abian, 455.000 euroko zenbatekoarekin, eta azken batean helburua da ikerketa, garapena eta berrikuntza oinarri dituen proiektuak diru laguntzaz babestea. Zertarako? Proiektu horiek, ze helburu daukate? Kutsaduraren prebentzioan, diagnostikoan hobean, tratamenduan eta azken batean COVID-19ak infektutako pazienteen monitorizazioan aurrerapausoak ematea. Deialdiaren lehen fasera dagoeneko 26 proposamen aurkeztu ziren, hainbat enpresen, startup, elkarlanerako ikerketa zentroen eta zentro teknologikoaren eskutik. Hortaz, ekimena jarri genuen, biozientziatik, ekimen bat, diru laguntza bat jarri genuen, COVID honen inguruan egon zitezkeen proiektuak babesteko, aztertzeko, eta esan bezala gure ekosisteman dauden enpresa, startup, ikerketa zentroak 26 proiektu aurkeztu zituzten. Horrek ja, zerbait esaten du, ekosistema sendo bat, dugula, COVIDen inguruan ikerketa bat egiten ari direnak, aurre egiten ari direnak, eta hori bakarrik, notizi ona da. Baina, edozein prozesutan bezala, azkenean hautaketa prozesu bat egon da, sakon aztertu dira proiektu guztiak, eta 4 proiektu izan dira aukeratuak. Gero Anderrek, horien berri emango ditu. Baina zehatz mehatz, esan dezakegu, Soma Proces, enpresak, 150.000 euroko laguntza jasoko duela, Microliquid beste hainbesterekin, Donostia International Science Centerrek ere, 85.000 euro jasoko dituela, eta Naru Intelligentek 70.000 euro. Hortaz, lau enpresa hauek diru laguntza eta gure babes osoa jasoko dute. Proiektu horiek, Gipuzkoarentzat, lurraldearentzat, Euskadirentzat, gure herriarentzat, izugarrizko potentziala nahiko nuke gaurko honetan nabarmendu. Garrantzia handia dauka, esan bezala, horrelako ekosistema gure herrian horrelako proiektuak garatzen dituzten ikerketa zentroak eta enpresak, startupak gurean ere egotea. Enpresa horiek, ez baldin badia gure deialdiaren bitartez, beste ekimen baten bitartez ere landuko dute, lanen jarraituko dute. Eta guk ere hori nahiko genuke behintzat, gaurko hontan ere adierazi daukaten potentziala. Azken baten, pertsonen osasunari eta ongizateari egiten dioten ekarpenagatik, eta etorkizuneko ekimen ekonomiko eta kalitatezko enplegua sortzen ere, duten gaitasunagatik, azken batean ere beti esan dugu kalitatezko enplegua nahi dugula gurean, gure lurralde aurreratuak ere, nahi duela biozientziaren inguruan ere, paper bat jokatu, eta horrek esan nahi du baita horrelako inbertsioak egiten dituzten ekimenak ere babestu, lagundu egin behar ditugula. Hortan Gipuzkoa liderra da, Euskadin, ikerketa eta garapen aldeko apustu horretan, barne produktu gordinekiko 2% baino gehiago, gastatzen dugu momentu honetan, Gipuzkoan. Hortaz, esan bezala, ekosistema sendo eta finkatua da gurean duguna. Ezagutza sortzea funtsezkoa da, gure etorkizuneko ongizaterako eta gure ekonomia aurreratuaren inguruko apustua egiterakoan. Horregatik, ekonomia suspertzeko planaren barruan, eutsi egingo diogu, dauzkagun diru lerro guzti horiek eutsi egingo diogu horrelako ikerketak babesteko garaian. Decía, por tanto, que estamos viviendo momentos difíciles que nos exigen también a las administraciones adoptar medidas efectivas para afrontar los retos que se nos presentan en esta situación de COVID-19. Y desde el inicio de la crisis, la Diputación Foral de Guipúzcoa ha mantenido una estrecha colaboración con todos los agentes económicos y sociales del territorio. Estamos trabajando hoy más que nunca de manera coordinada y compartida en la adopción de diferentes acciones y medidas y planes. Y en esa apuesta y trabajo compartido, nos permite, en días como hoy, presentar la iniciativa que estamos trabajando dentro de Biociencias. Porque Biociencias, no olvidemos, es un agente muy importante en el ecosistema que apuesta por el sector biosanitario en el territorio de Guipúzcoa. Biociencias viene jugando un papel muy determinante en esa apuesta que hace la Kutxa Fundazioa y la Diputación Foral de Guipúzcoa. Y hoy es el día para reivindicar también ese papel en una situación como la que está viviendo este país. Por tanto, a través de Biociencias Fundazioa hemos puesto en marcha una convocatoria extraordinaria dotada con 455.000 euros. Y el proyecto, con este proyecto que hemos puesto en marcha, el principal objetivo es el de financiar proyectos de I+D+I que contribuyan a la prevención del contagio, a un mejor diagnóstico, al tratamiento y al seguimiento de pacientes infectados por el COVID-19. A esta primera fase de la convocatoria se han presentado un total de 26 propuestas de empresas, de startups, de centros de investigación colaborativa y de centros tecnológicos. Esto ya indica que tenemos en el territorio todo un ecosistema que está trabajando en la investigación, en el desarrollo de iniciativas para hacer frente al COVID-19. Y eso es muy importante. Y hoy más que nunca se observa la importancia que ha tenido el trabajo desarrollado hasta la fecha en la puesta en marcha de fundaciones como la de Biociencias Guipúzcoa, todo el trabajo que se ha ido realizando, todo el ecosistema de investigadores que tenemos en el territorio y que ahora empiezan a dar también, empezamos a observar resultados. Por tanto, tras un exhaustivo proceso de selección, hemos escogido a 4 proyectos, concretamente los desarrollados por Soma Progress, Microliquid, Donostia International Physics Center y Naru Intelligent. Por tanto, son 4 centros que van a desarrollar también trabajos importantes y que luego Ander va a desarrollar y va a presentarlos. Por tanto, a mí me toca desde la institución destacar el potencial de todos estos proyectos. Los 26 que se han presentado son proyectos muy interesantes. Algunos se van a trabajar con esta convocatoria, otros seguramente con las ayudas de otras instituciones, pero al final de lo que se trata es que en Guipúzcoa sigamos liderando la investigación y el trabajo que se está desarrollando también en el campo de las biociencias. Por tanto, todos estos trabajos lo único que van a hacer es contribuir a la salud y al bienestar de las personas, como el de la generación también, como no, de iniciativas económicas de futuro, porque de aquí también, de esta situación, van a salir oportunidades, nuevas oportunidades de negocio, con capacidad para seguir generando riqueza en el territorio y, como no, también empleo de calidad. No quisiera obviar el liderazgo de Guipúzcoa en la apuesta por el I+D a nivel de Euskadi, que representa aproximadamente dentro del Producto Interior Bruto el 2,37%. Es una apuesta que ha hecho este territorio y que va a seguir haciéndolo también en esta situación de crisis económica. Entendemos que cuando se habla de futuro y de salir de esta más fortalecidos, es también apostar por iniciativas de esta índole, por apostar también por la investigación y el desarrollo en el campo de las biociencias, pero también en otro tipo de industrias. Porque queremos seguir contando con un ecosistema sólido, fuerte, consolidado. Todo ese conocimiento que se genera es clave para seguir trabajando por el bienestar futuro del territorio y para contar con una economía vanguardista, avanzada, desarrollada. Y por eso vamos a seguir manteniendo también los recursos y las partidas económicas necesarias dentro de nuestro plan anticrisis para seguir reforzando estos proyectos y otros. Y ahora ya le doy la palabra a Ander para que detalle también, como no, desde Kutxa Fundazioa, el papel que para nosotros es clave, el que desarrolla también Kutxa en fortalecer el territorio desde biociencias, en un trabajo compartido con las instituciones y también, como no, en estos proyectos. Eskerrik asko, Ander. Oso ondo, egun on guztioi, eta eskerrik asko, Imanol. Pantailan beste aldean zaudeten guztioi, eskerrak eman hor egoteagatik. Nik aipatuko nuke lehenengo abiatz puntu bezala Imanolek aipatu duena, elkarlana, ez? 2016an diagnosi bat egin genuen, ea Gipuzkoan ze ekosistema geneukan, ze ikerkuntza zentru geneuzkan, ze startup geneuzkan eta ze ekintzaile geneuzkan, biozientzien arloan, eta diagnosi berdina egin genuen, alde batetik oso proiektu onak eta indartsuak zeudela, baina hor bultzada bat behar zutela, ez? Eta bultzada bat behar zuten hortan Biozientzien Fundazioaren bultzada ematea erabaki genuen, ez? Bultzada horretan hiru helburu jarri genituen, alde batetik bikaintasuna sustatzea, ez, ikertzaileen artean, bestaldetik erraminta bat izatea, proiektu horiek zituzten behar finantzieroak edo finantziazio behar horiei erantzun bat emateko ere, eta hirugarrena, eta ez da hirugarrena delako garrantzi txikiagokoa, nolabait sentsibilizazioa eta dibulgazioa gizartean ezagutzak zeukan garrantziaz, ez? Eta nik uste dut krisi honek hori mahai gainean jarri duela eta argi dagoela ezagutzak ze garrantzia daukan, eta orain denok zientzilariei begira ari geralako, ea nola ze erantzun eman behar diogun, ez? Beraz, jarritako hiru helburu horien artean, zoritxarrez iritsi zaigun osasun larrialdi honetan, hirugarren helburu horrek ere orain hartu du halako abiadura bat, ez? Eta egia da, helburu horien artean zegoen bultzada hori ematea, eta orain krisia iritsi zenean guk pentsatu genuen, eta Biozientzia Fundaziotik egiten ari garenaz gain ze egin genezake, ez? Eta, azken finean egin genuena zen erabaki, diru laguntzen deialdi bat martxan jartzea. Eta hor ikusi genuen, egia esan, bagenekien ikerkuntza zentruak, ekintzaileak maila altukoak zirela, baina sorpresa puntu bat ere hartu genuen positiboa, guk uste, espero baino, eta uste baino proiektu gehiago aurkeztu zirelako deialdi honetara, ez? Imanolek aipatu duen bezala, 26 proiektu aurkeztu ziren, oso maila altuko proiektuak, eta beraz ikusten da aurretik egindako apostu hori eta inbertsio horrek erantzun bat ematen duela, ez? Zentzu horretan egin genuena zen prozesu hortan, baloraketa bat, hor aipatu nahi nuke baita ere, BioEfen papera, Silo egindako papera, Bi Gipuzkoak izandako papera, proiektu horien balidazioan eta baloraketan, eta azken finean iritsi ginen, lau proiektu horietara, ez? Imanolek aipatzen zuen bezala, eta aditu izan gabe ere, nik proiektuei buruzko aipamen bat egingo dizuet, eta gero zein kezka zalantza izan ez gero, argitzen saiatuko ginateke, ez? Y como decía, a continuación voy a mencionar brevemente los cuatro proyectos que ya ha mencionado Imanol, la cuantía económica y la aportación que se va a hacer desde la Fundación Biociencias. Por una parte tenemos el proyecto de Microliquid, que es una empresa de biotecnología que es referencia en la tecnología de microfluídica, que estaba muy focalizada en dar una respuesta a las enfermedades del cáncer e infecciosas. Y sí me gustaría subrayar el grado de adaptabilidad que ha tenido ante esta situación de tratar de desarrollar un proyecto para dar respuesta al COVID-19, en este caso en el diagnóstico. Porque esto es lo que plantean es desarrollar un test PCR, que hoy en día todos hemos aprendido lo que es un test PCR, pero que las respuestas se están dando en 5 horas y lo que plantean en el proyecto de investigación es poder dar respuesta en 15 minutos y con un dispositivo portátil. Yo subrayaría las dos características, es decir, por una parte, la respuesta rápida que puede dar a ese test y el hecho de que sea portátil, porque eso permite que se pueda realizar no solo en los hospitales, sino que también en centros sanitarios, y al ser un dispositivo portátil le da esa flexibilidad y esa agilidad para poder adaptarse y poder tener un diagnóstico rápido de las personas que pudieran estar infectadas en su caso, ¿no? Bigarren proiektua aipatuko nukena Sombra Probesena da, Corona Test. Kasu honetan planteatzen duen testa ezberdina da, azken finean hauek nukleotidoetan dira adituak, eta testa hau esango nuke osagarria dela, nolabait, ez? Edo komplementarioa. Hau da, hor, momentu honetan dauden test PCR eta serologikoez gain, hasiera batean asintomatikoak edo sintomatologia arina duten pertsona horiengan, testa egiteko aukera ematen du, eta ulertze aldera nolabait tira bada, haurdunaldian erabiltzen den tira antzerako bat, eta horren bidez jakin dezakeguna da era azkarrean baita ere, eta edozein lekuetan, eta hori ere azpimarratzekoa da, ez da beharrezkoa osasun zentru batera joatea, norbaitek etxean egin dezake, enpresa batean egin dezake, ikastetxetan egin dezakete, eta bilatzen duena hori esaten nuena zen, ez? Azken finean virusaren edo infekzio horri lehenengo egunetan beste metodoen bidez detekta ezina diren egoerak test honek bidez detektatu ahal izatea, ez? Orduan, horiek dira azpimarratzekoak, ez? Azken finean esaten nuena, erresa da egiteko, edozein lekutan egin daiteke, eta esan dezagun koste aldetik ere planteatzen dutena da, oso asumiblea izatea. El tercer proyecto es un proyecto muy disruptivo, lo que trata de desarrollar es un sensores que puedan medir la carga vírica. Esto es un, yo aquí subrayaría la colaboración entre diferentes centros, porque hemos mencionado a Donostia International Physics Center, pero también está el CCM, también están dos Poder desarrollar unos sensores de forma que, se pueda detectar cuando pasen las personas, pero también los objetos, qué carga vírica tendría esa persona o ese objeto. Eso podría ser un avance muy relevante en caso de que se alcanzara, bueno, o se pudiera desarrollar esos sensores, de forma que en un espacio cerrado se pudiera establecer esos sensores y pudiéramos saber en cada momento si las personas que están entrando tienen alguna carga vírica o no. Y además, de cara a futuro, no daría una respuesta solo al COVID-19, sino que se podría utilizar para otro tipo de virus que podríamos tener, ¿eh? Es decir, la gripe anual, que nos suele llegar, también podría tener una respuesta. Eta azken proiektua Naru Intelligence. Naru Intelligencek dauka software bat garatuta, StepCare, beste gaixotasun mota batzuei erantzun bat ematen diena, eta kasu honetan egin duena da, hau ere egokitu COVID-19ak sortutako egoerara. Adimen artifizialarekin egiten duena da datuen kudeaketa bat, eta honek ere ahalbidetuko lukena da nolabait, ospitaletan ematen diren egoerak, eta, esan dezagun, kolapso egoera horiek nolabait ekidin edo erreztu. Etxetikan ere jarraitu ahal izango den sistema bat delako. Ulertze aldera nolabait egiten duena da, app bat bidez, gaixo bakoitzak edo sintomatologia bat izan dezaken pertsonak informazioa ematen joaten da, beraz medikuek jarraitu dezakete pertsona hori etxean, egonda, eta ez, ospitale batean ingresatuta egonda, eta momenturen batean ikusiko balitz sintomatologia hori, gehitzen ari dela edo pertsona horrek behar duela atentzio gertuagoko bat, kasu hortan ospitalera joango litzateke, ez? Orduan, horrek gestio ikuspuntutik eta orain bizitu dugun egoeran hori izan da puntu kritikoetako bat, ospitaletan egondu den, behar hori eta gabezia hori, eta honek egingo lukena sistema honek eta software honek izango litzateke horri erantzun bat emanez. Horiek dira lau proiektuak nolabait gure aldetik Biozientzia Fundaziotik finantzatu ditugunak, eta nik azpimarratuko nahiko nukena baita ere da ikerkuntza proiektuak direla, beraz maila altuko proiektuak dira, hor epe batzuk aipatzen dira, guk ere nahi genuena zen Biozientzia Fundaziotik erantzun azkar bat ematea, horrek ez du esan nahi erantzun azkar hori etorriko denik, eh? Nahiz eta proiektu oso bikaintasunekoak izan, dakizuen bezala ikerkuntza proiektua diren heinean gertatu litekera, jarritako helburu horiek ez lortzea, eta beraz hor espektatiben kudeaketa bat ere, badagola, ez? Gu ilusionatuta gaude, ikusten dugu, adituek eman diguten iritziarekin ere proiektu oso polita direla eta erantzun bat eman dezaioketenak, eta zentzu horretan espero dezagun, hor ez jarritako epeetan, jarritako, emaitza bai diagnosian eta bai monitorizazioan edukitzea, eta beraz denon artean, eta kasu hontan Gipuzkoatik bai Foru Aldundia eta bai Kutxa Fundazioaren elkarlanean, erantzun bat ematea COVID-19 horri, ez. Nire aldetik hori zen esan nahi nuena, eta ez dakit orain, Imanol, galderarik egon liteken, eh? Diate, Anderea, labur-labur erderaz ere Naru eta Somaprobe azaldu ahal izango zenituzke. Eta badirudi minutu batean konexioa moztu dula, eta DIPC ere errepikatzerik izango bazenu erderaz. Vale, de acuerdo. Vale, perfecto. Voy a repetir entonces los tres proyectos. Por una parte tenemos el proyecto de DIPC, pero cuando decimos DIPC se llama el proyecto Detente, Pero no solo está Donostia International Physics Center, está también el CFM, están dos empresas como Graphenea y Biolan. Y yo lo que destacaría que es un proyecto disruptivo donde, bueno, se plantea el desarrollo de unos sensores que permitan poder medir en un espacio o en personas u objetos la carga vírica que tienen o bien esas personas o bien esos objetos, ¿no? Utilizando técnicas físico-químicas y en consorcio, y eso que me gustaría subrayarlo por el hecho de que no sea solo un centro de investigación, sino que sea en colaboración de centros de investigación y empresas, lo que pretenden es desarrollar ese sensor que daría una respuesta y que creo que sería, vamos a decir, muy, muy, además de muy disruptivo, permitiría, vamos a decir, dar una respuesta muy interesante al hecho de que pudiéramos gestionar los espacios cerrados, como que es uno de los problemas que estamos teniendo, y poder, bueno, agilizar y permitir que no tuviéramos que estar con estas restricciones que tenemos actualmente, ¿no? En relación a Naru, Naru es una empresa startup de Guipúzcoa que tiene un software que se llama StepCare, utilizando inteligencia artificial que se dedica a otro tipo de patologías, pero en este caso lo que hicieron fue centrarse y adaptarse a dar una respuesta también al COVID-19, y lo que plantean desde Naru Intelligence es la gestión de los datos de personas que puedan tener una sintomatología leve o asintomáticas que no tendrían que estar en un hospital. Es decir, lo que puede permitir es, a través de una app, dar una información al sistema. Desde los centros sanitarios podrían gestionar con esta plataforma y con este software esa información y, por lo tanto, podrían monitorizar la evolución que está teniendo ese paciente, de forma que pudieran evitarse o minimizar el riesgo de colapso en los hospitales, ¿no? Y eso es un poco el proyecto Naru. Y creo que me comentaba Xabier el de Somaprox, ¿no? El Corona Test. Bueno, ahí el proyecto de Somaprobes también es una adaptación a dar una respuesta al COVID-19, es decir, ellos ya han desarrollado previamente un test para otro tipo de enfermedades y en este caso lo que pretenden es desarrollar un test que sea complementario a los test que existen actualmente, ¿no? Estamos hablando del test PCR, el test serológico, y esto es un test que se puede hacer de forma muy fácil, muy accesible, se puede hacer desde casa, en los centros, en cualquier centro empresarial, y lo que permite es, de forma muy, muy fácil, como decía, se asemeja un poquito al test del embarazo, hacer esa prueba y ver si esa persona pudiera tener el virus o no. Ahora mismo están probándolo con, creo que han hecho ya pruebas con 300 personas, y lo que pretenden es en los próximos meses poder desarrollarlo y en caso de que hubiera, pues, un, no sé si un rebrote o una situación en la que pudiéramos tener que analizar si las personas están infectadas o no, pues complementar lo que hay actualmente en el mercado. Bueno, badirudi oso ondo azaldu duzuela dana, ez dago beste galderarik. Ba, oso ondo. Hemen utziko dugu. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Perfecto, eskerrik asko. Venga.